bere biziko espioiak. Goizeko 8:10, base militarra, Nevadako basamortua. Sarginak ditugu, alarma, sarginak. Geldi hor, oraintxe! Alarma faltsua. Lurrera, eraso bat da! Jostailuen azpilokoa. Goizeko 9:23, Beverly Hillseko dendagunea. Sekulaena izain indar berrituta sentitu erosketen ostean. Harrigarria. Ez ote du horrek zer ikusirik Randy zamaketari gisa ekarri izanarekin. Ez alda izugarria. Itxaron hementxe bitxilore, autoa ekartzera noa. Ederki, Randy, tematzen bazara? Ez altzara aprobetxategi xamarra izaten ari Randy gizajoarekin. Bai, zer da, mutil laguna ala jostailu laguna? Mesede, zar konpon mutilak nire premiak betetzera behartuta sentitzen badira. Wow, tximista bezain azkar. Ez diot itxaron arazi nahi Beverly Hillseko neskarik zoragarrienak. Randy, paregabea zara. Eta guk non eseri behar dugu? Aurrealdean nirekin. Eta Randy zer? Ez kezkatu nigatik autobusian joango naiz. Burutazio bikaina. Clover! Zer, Randiri ez dio axola. Tira, sar zaitezte bengoz. Agur, Clover! Ikaragarria iruditzen zait Randy autobusean bidaltzea. Gaizki jokatu duzu. Bai, egia da. Lehorreko garbitegitik arropa jasotzeko eskatzea ahaztu zait. Ea, denok ondartzara arratsalde pasa. Ziur burutazio ona dela? Iluntzen ari du antza? Ez gaude ilunpean, bupen eraginpean baizik. Arratsaldeon, andereñoak. Iepa! Ona zen bai, orain arte. Bai, barkatu etorrarazteagatik, baina arazo larri bat daukagu. Itzel, autoetarako zinema batean gaudela dirudi? Baina krispetarik eta mutil ederrik gabe. Andereñoak, egon adi. Barkatu! Ikus dezakezuenez, lapurretan egin duten Nevadako goiz segurtasunezko base militar batean, adimen artifizialeko mikrotxip batzuk lapurtu dituzte. Ikaragarria? Bai, mikrotxipak okerreko eskuetan badaude. Nik dakidanez ahaltsuak dira oso. Orduan, hobe dugu lehen bailen aurkitu. Hain zuzen ere, ona zuen lan tresnak. Mugimendua hautemateko infragorri betaurrekoak, sokaia utzirako gerriko luzagarriak, titaniozko botazulatzaileak, azazkal zorro zurdin kosmiko bilkorrak eta eremu elektromagnetikoa sakabanatzeko ualmana. Bere bizikoa, musika entzun eta era berean gaizkileak ostikoz jotzeko aukera. Agur neskak, edo soldaduzkanti otenez, ospa! Goizeko 10:00 jota, base militarra. Mikrotxip adimendunak lapurtu dizkizuete? Hala da, bai. Eta ez dago inor sartu izanaren arrastorik? Ez ba, eraikinaren alboko zulotxo hori bakarrik. Txikiegia inor bertatik sartzeko. Lapurrak xaguak izan ezean, behintzat? Zer? Elitzateke aina raroa ere? Arrastorik bai, zergatik lapurtu dituzten? Ez bada erroboten bat edo arma dimentsuren bat egiteko, antzeko mikrotxipak lapurtu zizkiguten iaz ere. Sakabanatu eta hasi arrasto bila. Aizue, begira honi! Zer da? Gobernu arazoetarako militarren kaskoa dirudi, baina miniaturazkoa. Xaguen teoriak ez dirudia inburugabea ere orain. Mil esker? Jerriri erakutsiko diogu, ea berak argibideren bat ematen digun. Jostailu dinamikoen modeloetako osagai bat da. Kopuru mugatua egindako soldadu bikainak ziren, txak eta beti panpina borrokariak. Base militarrean indarre sartu zenak jostailuak eraman zituela diozu? Hala dirudi, bai. Nire irudipena da, ala gaizkileak gerotan egargarriagoak dira. Eta non daude txak eta beti panpina borrokariak? Hemen dioenez, biltegi batean bakarrik zituzten salgai, barbankeko jostailu unibertsoan. Arase joango gara orduan, deituko dizugu. Basatoz, Clover? Bai, mezuak begiratutakoan. Lotxagabea alakoa? Randik 35 mezu bidali dizkit.
Uste nuen zerbitzaritzat zeneukala, beti zure premiak betetzeko prest. Bai, jakina, baina morroiak ezin dit ahots buzoia monopolizatu. Sistema trabatuta uzten badit, ezingo dut izan bizitza sozial normalik. Bestela ere ezin duzu. Egiteko garrantzitsu bat dugu, oroitzen? Ba, egia. Jostailuekin itxututako mukizu maltzurra. Ekiogun. Iluntzeko 8 eta 4 Burbankeko jostailu unibertsoa. Bere biziko jostailuak, baina zezer ikusi dute base militarreko lapurretarekin. Edota adimen artifizialeko mikrotxipekin. Orduan, utz ditzagun bertan. Oraindik areiz gabiltza ondartzarako. Goboko ditut egientzeko jostailuak, baina ez kontrolpetikat. Zertan ari dira? Euren armada edatzen antza Frankenstein doktoreak bezalatxu. Uste dut badakidala zer nolako zerikusia izan dezaketen mikrotxipekin. Ean neskak, guazen hemendik. Nora zoazte zizare ziztrinok? Inora ere ez? Zuzen zaudean gereño, arrapantzazue! Aite nire gainetik! Barkatu, baina ezin naiteke geratu! Harrapatu, ez bezala ies egin! Zorionekoa zu euli hiltzekorik ez daukadalako. Urrengoan ez arrotu tximarik niri! Ez dio axolako. Aizu! Hori hau, cowboy! Ja, Oiele! ondo zaudete? Ekarri armak! Bidali mediku bat, ari! Denbora galtzeona. Ea, guazen hemendik. Bikain, geureak dira gutiziatxo hoiek. Zer egin behar dugu orain? Mirari bat eskatu? Edo furgoneta misteriotsu bat? Sartu! Primeran. Erne aire brigadakoak, jarraitu furgonetari! Bazter nahasleak! Kontuz!
Itzerdi, baina ez da oso atsegina izan. Ez kezkatu, plan bat dut. Lastana, esango aldiguzu norra raio zaren. Zed naiz, jostailu diseinatzailea. Badakit, atzetik dabilzkigun deabrutxoen sortzailea zara. Zoritxarrez. Baizu, jostailu hitzaren adiera gainbegiratu beharko zenuke? Hain zuzen, ona dinosauro panpinari kendu diodan mikrotxipa. Erakutsi dazu. Hemen dioenez, energia elektroniko iturria altxoa du bere baitan, eta mikroprozesadore mordoa. Herrialde bakar bateko armadak sordezake honelako zerbait. Amerikako estatu batuetakoak. Iaz, mikrotxip batzuk mailegatu nizkien nire soldadutxoak merkatuko egiantzekoenak bilakatzeko. Mailegatu, lapurtu esan nahiko duzu. Ongi da, lapurtu, baina zindagizuet enekila zeinena altxuak ziren. Enekien jostailuei honela jokaraziko zietenik. Adimen bere gainak dituzte orain, gaizkile adimenak. Jostailuak beren kabuz sartu zirela base militarrean diozu? Bai, kontrolpetikat daude. Ai bala, horrek azaltzen du aurkitu diren borroka kaskoa eta hormako zuloa. Euren armada sortu nahi dute, mikrotxipez baliatuta. Zertarako baina? Auskalo, egia esan, ez da gauza onerako izango. Randy, nola aurkitu nauzu? Ondo kostata, etzazula pentsa. Tira, zer nahi duzu? Jertxea ekarri dizut, osten duenerako. Izotz egin behar omen du gaur gauean. Randy, supermesede bat egingo didazu? Beti zure aginduetara lastana. Zoaz eta eman bakea, eskubete lan daukat orain da. Lasai, neska, gero arte. Tira, lehen izugarria zena, orain izurria. Beno, orain arazo larriagoa daukagu, jostailuak geldiaraztea. Baina ez dakigu non sartu diren. Nire jostailu lantegira itzuliko ziren. Urase dute base militarra. Orduan, ara joan eta bertan itxarongo diegu. Guazen! Gaueko 11 laurden gutxi ia. Burbank jostailu unibertsoa. Baina zergatik abiltza isil-misilka? Ezin gara berriro arriskatu. Egia, nahikoa dugu segada batekin gaurkoz. Ea, hemendik sartuko gara. Ez dut dutik ikusten, eskanerrarin bat, ales. Ara, multzo bat ikusi dut gure azpian. Kanpora ditzagun. Urrengoan ikasiko duzue. Aizue, zergatik ez digute erasotzen? Azken aldiko jostailuak izango dira, mikrotxipikabeak. Orduan, alferrik astindu ditugu gure gerrikoak? Zede montre! Atxiloturik ez! Ederki, hau surrealista xamarra da. Amorragarria ez esatearren. Berrik eta gutxi egoan dereño. Isirik, makurtu eta iso, irentzi zeure mukiak. Ados, jostailu jauna. Trikimailu bikaina etxaia erakartzeko, komandantea. Baina ez da trikimailua, zera... Soldatuak prest daude azken egitekoa betetzeko. Nazio batuen eraikina erasotzeko. Hori ezinezkoa da, jendea zaurituko duzue. Komandante nauzuen ez armak usteko agintzen dizuet. Traidorea! Eraitzi gerra preso hori ere! Komandante kargutik egosten zaitut! Geuk menderatuko dugu mundua zugabe! Banekien antzeko ankerkeriaren bat esango zuela. Egun pare bateko bizia izateko gaizkile maltzurrak bildu ditu sargentu horrek. Nire errua izan da, enuen pentsatu hain arriskutsuak izan zitezkeenik. Eta arriskoaz ari garelarik, benetakoak ote dira lurreko mina txiki hoiek. Xiu! Zalantzarik bai orain? Ez kezkatu, neuk aterako zaituztet saltza honetatik. Mai alderantz kulunkatu eta salto egin behar dugu. Zaila gaitezen. Aizue, badabil, beste kulunkatxo bat!
nik ere ez. Neuk aterako zaituztet mina eremutik. Jarraitu niri orpo-zorpo. Bai, doinu itxusia. Tira, nik aurrera esandakoan denok korrika. Aurrera! Ez gaizki hartu, Seth. Baina zure jostailu lantegia, ez da batere jostagarria. Neskak nazio batuen egoitza setiatu dute bake biltzar garrantzitsu baten erdian. Zoazte berehala, biltzarkideen batua zuen eskudago. Oraintxe, eta bide batez zatozten norbait atxilotzera. Nire kontu, badakit non zaudeten. Barkatu, Seth, baina teknikoki gaizkile bat zara. Goazen, neskak. Goizeko 9:00 jota, nazio batuen egoitza. Inguratuta daukate eraikin osoa, beste nonbaitetik sartu beharko dugu. Beste nonbaitetik esan dut, ez estolderiatik. Ez duzue pentsatuko ba, komuntzulotik sartuko naizenik? Bake biltzarreko ordezkariak lotuta dauzkate. Atera egin behar ditugu hortik. Eta jostailu de Montrori zertan da bilorain? Mundua menderatzeko borroka aretotzat darabil nazio batuen eraikina. Polita iristen nion jostailueko bernaturiko munduari. Baina orain ikaragarria iruditzen zait. Armada hori ere itxi beharra daukagu. Orain ez bada, kilo betiko. Clover, zatoz nirekin. Ales, guk jostailuak erakarritakoan askatu ordezkariak. Azazkal zorrotz urdin kosmiko bilkorrekin zapustuko ditugu gerrazale ziztrin horren planak. Garailatzak azazkalak kamusteko. Sarkinak, arrapa itzazue! Ez! Kontuz, arma astunen erasoa! Ez kezkatu, berehala askatuko zaituzte. Lasai, beste trikimailu bat daukat gordeta. Hobeto zeundeke urtebetetze festa batean. Hemen naukazue euli mutilak, ez etzarrapatu. Bizko, alde! Ederto, gogor jokatu nahi duzue? Ba jokatuko dugu. Kitxo zeregina, panpina. Soldaduak erasora! Soldadu iraunkorrak egin zituen gero setek? Eutxineskak, salbatzera nator. Harrapatu zaitu, tandereño! Hori data! Eremu elektromagnetiko sakabanatzailea, Ales Jaurti Wolmana! Amaitu da jokoa. Akabo. Lan bikaina andereñoak. Jostailu arnegarien gandik libratu duzue mundua. Halere, dena baino balentria txikiagoa dirudi. Seth kartzelatu beharra dago azkenean? Goi mailako teknologia militar sekretua lapurtu zuen. Baina bizia salbatu dizuenez, erregimen bereziko komunitate zerbitzuetarako gomendatuko dut. Arratsaldeko ordubiak eta laurdenia, Cloverren etxea. Randy, zer zabiltzea nire autoarekin? Argizaria ematen kutuna, eta zure etxeko lanak amaitu ditudanez koipe gutxiko pilak egin dizkizut.
Randy, zato, zitz biekin behar ditugu. Opilei buruz? Alergia diozu kokoari? Ez da opilez. Gu bion harremanaz. Ez dut behar mutilagunik nire gutiziak betetzeko. Ez. Badakit erokeria dela, baina bestelako norbait nahi dut harreman zintzo baterako. Ez jostailu lagun bat. Beraz, utzi egingo nauzu? Bai, baina adiskideak izan gaitezke. Ongi, tira, joan beharra daukat. Norbait bilatu behar dut gaur gaueko Tinsekolen kontzerturako. Tinseko lehen kontzerturako? Lehen hilararako 2 sarrera ditut. Beno, ikusi arte. Randy! Itxaron! Utxegite bat izan da! Mutilaguntzat nahi zaitut, Randy, mesedez! Izugarria zara! Bere egiko dizut nahi baduzu! Bere biziko espioiak! Goizeko 8:10, base militarra, Nevadako basamortua. Sartinak ditugu, alarma, sartinak. Geldi hor, oraintxe! Alarma faltsua. Lurrera, eraso bat da! Jostailuen azpilokoa. Goizeko 9:23, Beverly Hillseko dendagunea. Sekula enaizain indar berrituta sentitu erosketen ostean. Harrigarria. Ez ote du horrek zer ikusirik Randy zamaketari gisa ekarri izanarekin. Ez alda izugarria. Itxaron hementxe bitxilore, autoa ekartzera noa. Ederki, Randy, tematzen bazara? Ez altzara aprobetxategi xamarra izaten ari Randy gizajoarekin. Bai, zer da, mutil laguna ala jostailu laguna? Mesede, zar konpon mutilak nire premiak betetzera behartuta sentitzen badira. Wow, tximista bezain azkar. Ez diot itxaron arazi nahi Beverly Hillseko neskarik zoragarriena. Randy, paregabea zara. Eta guk non eseri behar dugu? Aurrealdean nirekin. Eta Randy zer? Ez kezkatu nigatik autobusian joango naiz. Burutazio bikaina. Clover! Zer, Randiri ez dio axola. Tira, sar zaitezte bengoz. Agur, Clover! Ikaragarria iruditzen zait Randy autobusean bidaltzea. Gaizki jokatu duzu. Bai, egia da. Lehorreko garbitegitik arropa jasotzeko eskatzea ahaztu zait. Ea, denok ondartzara arratsalde pasa. Ziur burutazio ona dela? Iluntzen ari du antza? Kontuz! Tira, gogoko ditut egiantzeko jostailuak, baina ez kontrolpetikat. Zertan ari dira? Euren armada edatzen antza Frankenstein doktoreak bezalatxu. Uste dut badakidala zer nolako zerikusia izan dezaketen mikrotxipekin. Ea, neskak, guazen hemendik. Nora zoazte zizare ziztrinok? Inora ere ez? Zuzen zaudean nereño, arrapantzazue! Kontu! Alte nire gainetik! Barkatu, baina ezin naiteke geratu. Harrapatu, ez bezala ies egin! Zorionekoa zu euli hiltzekorik ez daukadalako. Urrengoan ez arrotu tximarik niri! Ez gaude ilunpean, bupen eraginpean baizik.
Arratsaldeon, andereñoak. Iepa! Ona zen bai, orain arte. Bai, barkatu etorrarazteagatik, baina arazo larri bat daukagu. Itzel, autoetarako zinema batean gaudela dirudi? Baina krispetarik eta mutil ederrik gabe. Andereñoak, ego nadi. Barkatu! Ikus dezakezuenez, lapurretan egin duten Nevadako goi segurtasunezko base militar batean, adimen artifizialeko mikrotxip batzuk lapurtu dituzte. Ikaragarria? Bai, mikrotxipak okerreko eskuetan badaude. Nik dakidanez ahaltsuak dira oso. Orduan, hobe dugu lehen bailen aurkitu. Hain zuzen ere, ona zuen lan tresnak. Mugimendua hautemateko infragorri betaurrekoak, sokaia utzirako gerriko luzagarriak, titaniozko botazulatzaileak, azazkal zorro zurdin kosmiko bilkorrak eta eremu elektromagnetikoa sakabanatzeko ualmana. Bere bizikoa, musika entzun eta era berean gaizkileak ostikoz jotzeko aukera. Agur neskak, edo soldaduzkan diotenez, ospa! Goizeko 10:00 jota, base militarra. Mikrotxip adimendunak lapurtu dizkizuete? Hala da, bai. Eta ez dago inor sartu izanaren arrastorik? Ez ba, eraikinaren alboko zulotxo hori bakarrik. Txikiegia inor bertatik sartzeko. Lapurrak xaguak izan ezean, behintzat? Zer, elitzateke aina raroa ere? Arrastorik bai, zergatik lapurtu dituzten? Ez bada erroboten bat edo arma dimentsuren bat egiteko, antzeko mikrotxipak lapurtu zizkiguten iaz ere. Sakabanatu eta hasi arrasto bila. Aizue, begira honi! Zer Ez dira xolako! Aizu! Hori hau, cowboy! Ja, Oiene! ondo zaudete? Ekarri armak! Bidali mediku bat, ari! Denbora galtzeona. Ea, guazen hemendik. Bikain, geureak dira gutiziatxo horiek. Zer egin behar dugu orain? Mirari bat eskatu? Edo furgoneta misteriotsu bat? Sartu! Primeran. Erne aire brigadakoak, jarraitu furgonetari! Bazter nahasleak! Gobernu arazoetarako militarren kaskoa dirudi, baina miniaturazkoa. Xaguen teoriak ez dirudia inburugabea ere orain. Mil esker? Jerriri erakutsiko diogu, ea berak argibideren bat ematen digun. Jostailu dinamikoen modeloetako osagai bat da. Kopuru mugatua egindako soldadu bikainak ziren, txak eta beti panpina borrokariak. Base militarrean indarre sartu zenak jostailuak eraman zituela diozu? Hala dirudi, bai. Nire irudipena da, ala gaizkileak gerotan egargarriagoak dira. Eta non daude txak eta beti panpina borrokariak? Hemen dioenez, biltegi batean bakarrik zituzten salgai, barbankeko jostailu unibertsoan. Arase joango gara orduan, deituko dizugu. Bazatoz, Clover? Bai, mezuak begiratutakoan. Lotxagabea alakoa? Randik 35 mezu bidali dizkit. Uste nuen zerbitzaritzat zeneukala, beti zure premiak betetzeko prest. Bai, jakina, baina morroiak ezin dit ahots buzoia monopolizatu. Sistema trabatuta uzten badit, ezingo dut izan bizitza sozial normalik.
Bestela ere ezin duzu. Egiteko garrantzitsu bat dugu, oroitzen? Egia. Jostailuekin itxututako mukizu maltzurra. Ekiogun. Iluntzeko 8 eta 4 Burbankeko jostailu unibertsoa. Bere biziko jostailuak, baina zer ikusi dute base militarreko lapurretarekin. Edota adimen artifizialeko mikrotxipekin. Orduan, utz ditzagun bertan. Oraindik areiz gabiltza ondartzarako.